Badakit, programako izenburua beste bat da, zuk aipatu duzuna, ez da hau, baina, bueno, hau horrela egiten dut, aldatu egin dut, izenburua berez gaur ona iritsi nahi dudalako. Gaur iritsi nahi dut Euskal Herrian martxan dauden askotariko desobedentzia epistemikoetara. Eta Euskal Gatazkatik praktikan jarri daitekeen desobedentzia epistemikora. Eta Euskal Gatazka ulertzen dut, soilik gatazka armatua, baizik eta azken urteetan egin den lanketari jarraiki, era zabalago baten eta era Euskal hori zentruan jartzen duen gatazka politikoak ulertzeko darabilt Euskal Gatazka terminoa. Badakitagian kontzeptuak bezala nahiko flotanteak izan daitezkela orain, baina espero dut nire hitzartzearen bukaerarako pixkat erosoago sentitzea hona ekarri nahi dudan proposamen honekin. Hala ere, ez arduratu, aurretik emandako izenburua hartu dut bide horri bezala. Hau da, orain irakurri diguzuna, zertaz ari gara dekolonialitatea diogularik, hurbilpena eta eztabaida dekolonial-postkolonialak ezagutzeko lana hartuko dugu gaur. Hitz egin dut beraz, eztabaida dekolonial-postkolonialez, hitz egingo dut dekolonialitateaz, eta proposatuko dut nola hurbildu Euskal Gatazkatik pentsamentu dekolonialera. Eta horixe da hain zuzen gaur provisionalki deitu dudana pentsamentu basa edo kritika dezibilizatua. Ezer baino lehen, hala ere, esango ditudanak nondik esaten ditudan utzi nahi dut argi. Hau da, nire kokapena utzi nahi dut argi. Oso erabilgarria iruditzen zait, 60 eta 70 hamarkadetan dekolonizazioa estrategikoki erabilizen modua. Aliantza eta elkartasun eta zapalkuntza sareak imaginatu ahal izateko fundamentala izan zela iruditzen zait, gaur egungo erabilera batzuei buruz gehiago ditut galderak. Kontuan hartuz gero, 80ko hamarkadatik hona Euskal Herritartu direla 16 eta 19. mendeetan kolonizatutako herrietako biztanle eta horien ondorengo nagusiki arrazializatuak, ez dakit gure erabilerak apropiazio eta desposizio ekintza bat dakarren. Gure aliantzak sortzeko laguntzen ez duena. Hau da, 60 eta 70 hamarkadan aliantzak bazituen antikolonialismo eta dekolonizazioaren erabilerak gaur egun agian eta behintzat hori ekarri nahi dutona galdera bezala. Kontua da noski, pentsamentu post eta dekolonialaren proposamenak oso hurbilekoak egiten zaizkigula eta baita oso erabilgarriak ere, nik neuk erabiltzen ditut sarri, erabiltzen ditut, eta uste dut, erabilitut oso hurbilekoak denbora, astu zait jartzea, oso hurbilekoak egiten zaizkigulako. Hori argi daukat, eta hain justo horixe da galdetzen dudana, edo galdetu nahi dudan gauzetako bat, da nondik dator hurbiltasun hori. Urrengoa esan nahi dut, dekolonialitateetatik eta adi pluralera, dekolonialitateetatik asko daukagula ikasteko eta dekolonialitateen tresnak maileguan erabili ditzakegula, hala ere berdin esango nuke kontuz aritu behar dugula gure buruak dekolonizatzen ditugula esatean eta Euskal Herria herri kolonizatu gisa aurkeztean. Iruditzen zait, igual, eta hipotesi bat besterik ez da, beste botere ardatz batzuk ere gurutzatzen gaituztela. Botere ardatz kolonialaz gain, beste botere ardatz batzuk ere gurutzatzen gaituztela, inoiz kolonialitatearekin bat egiten duten botere ardatzak izan badira ere. Horla, adibide simple bat emateko, ni Bilbon, ez dakit Bilbo ezagutzen duzuen, Bilboko adibide karriko dut, nik Iruña gehiegi ez duelako ezagutzen. Baina ni Bilbon, San Francisco auzotik paseoan banoa, nik ez daukat beldurrik poliziak geldituko nauela. Zergaitik, nire sujetu posizio zuria delako. Eta gurutzatzen dauen botere ardatza ez delako botere ardatz koloniala. Ni ez naute
San Francisco geldituko, ez naute hormaren kontra eramango, nire egoera administratibo irregular edo irregularraren arabera, ez naute zie batera eramango. Baina, horrela, herri bat hausaz aukeratzeagatik, Altsasun taberna baten, borroka baten sartzen banaiz, orduan bai, horma baten kontra eramango naute, eta nik gorpuzten dudan kategoria sozialaren ondorioz, hau da, euskaldun izateagatik, terrorismoagatik eramango naute kartzelara. Ikusten ditugu, badaudela paralelismoak, baina kategoria sozial eta botere ardatz ezberdinak gurutatzen dituztela bi egoerak. Gehiago hitz egingo dut honetaz. Ez dakit guzti hau zer buruz hartzen ari zareten, hitz egingo du gero honi buruz, beldurgabe esan beharrekoak. Ezinbestekoa iruditzen zaidana da dekolonialitateak entzutea eta horiekin elkarrizketan aritzea. Ados. Hau izan da non kokatzen naizen labur azaltzen dituzten puntuak. Kolonizatutakoaren diskurtso nabarrista bat ez duzu entzungo gaur, ez dakit horretaz hartu zareten, ja. Izan ere, erdigunean kritika dekolonialak subjektu arrazializatua kokatzen du erdigunean. Eta hori gertatzen ari da gaur, esan nahi dut, estatu mailan kolektibo arrazializatu eta afrodescendienteak oraintxe bertan hitz egiten ari garen momentu honetan antolatzen ari dira dekolonialitatea abiapuntu hartuta lurralde nodo ezberdinetan. Noski gu mai horretara ez gaude oraintxe bertan inbitatuta. Baina ikusteko botere ardatz ezberdin eta antolaketa politiko ezberdinak gertatzen ari direla. Horregatik, ni bezalako subjektu zuri batek dekolonialitateaz apropiatu eta despositzeko arriskua handiegia dela iruditzen zait, eta horregatik gaur hona ekarri nahi duena da dekolonialitaterako hurbilpen bat euskal gatazkatik. Hori da egin nahi duena. Ados. Hasieran esan bezala, 3 alderdi landuko ditut gaur hemen, batak bestera eramango gaituena. Bat, eztabaida dekolonial postkolonialak nola ulertzen ditudanik azalduko dut. 2, dekolonialitatearen irakurketa bat eskainiko dut. Eta 3, euskal gatazkatik dekolonialitaterako hurbilpen kritiko bat proposatuko dut. Proposamen hori kritikarako estrategia bat izango da, provisionalki deitu dudana, pentsamentu basa edo kritika dezibilizatua. Ikusten duzu, neko hasi naiz gauzak errepikatzen eten gabe, behintzat, espero dut ideia batzuk argi gelditzea. Pentsamentu dezibilizatua edo pentsamentu basa, agian balio dezake Europako estatu subalternoentzat desobedientzia epistemikoaren praktikarako. Beste desobedientzia epistemikoekin batera lan egin dezakeena. Beste batzuen artean dekoloniala. Hau da, ideia da, botere ardatz ezberdinak daudela martxan, desobedientzia epistemiko ezberdinak ere martxan daudela, eta horien artean elkarlanean aritu gaitezkeela. Abiatu gaitezen oinarrietatik. Kritika antiarrazista, antiimperialista, dekolonizatzaileen, postkolonialen eta dekolonialen oinarria, modernitate mendebaldar eurozentrikoaren kritika kokatua da. Horixe da beraz, nire abia puntua gaur. Gure modernitatea da sekularizatutako teologia politikoen modernitatea. Gizon autonomoarena, bellum omnium contra omnes edo homo homini lupusarena, subjektu posesiboarena, historiaren aurrera bidearena, egoera natural jobeziarrarena eta gorputza eta gogoaren banaketa kartesiarrarena. Gure modernitatea da 16. mendeko imperio Espainiar-Portugaldarra, dira 18. mendeko imperio anglo-frantses-germaniarrak, gure modernitatea da liberté, egalité eta fraternité burgesaren modernitatea, da gerra hotzaren modernitate amerikarra, da 78ko erregimenaren tolerantziaren modernitatea, 1989ko Washingtongo konsensuaren merkatu fundamentalismoa eta lo que se gestiona aquí, se gestiona mejor.
Hau da, modernitate mendebaldarra, zibilizatua, zuria, kapitalista, eurozentrikoa, kristaua, globaltasunaren, unibertsaltasunaren, orainaldiaren, aurrerabidearen eta garapenaren kokagune bakarra hartzen eta monopolizatzen duen modernitatea. Gure modernitatea da, besteak beste, klase esplotazioarena, heteropatriarkalarena, arrazial kolonialarena eta zibilizatzailearena. Denak ala denak bortxa epistemikoak, kulturalak, ekonomikoak, linguistikoak eta fisikoak. Denak ala denak bortxa materialak, ez abstraktuak, ez idealak, baizik eta gorpuztuak. Jarrerekin eta topaketekin eguneratuak, egunero jazarriak. Gure modernitatearen bortxa horiek guztiak ez dira aurrerabidearen albo kalteak. Desagertu egingo direnak historiaren ulerkera teleologiko eta eurozentriko bati jarraiki eta produkzio sistema kapitalistaren berezko onberatasunari esker. Gure modernitatearen bortxa horiek guztiak dira bortxa konstitutiboak. Modernitatearentzat beharrezkoak diren bortxak haren berregituratze eta optimizazio bakoitzean. Ikusten dugu ja, edo ez dakito hartu garen, baina hau ez naizari identitateei buruz. Ez naizari jatorriei buruz. Ari naiz, ongizatearen eta gaizkizatearen banaketa diferentzialari buruz. Eta bortxa ardatz ezberdinek ongizatea eta gaizkizatea nola banatzen duten diferentzialki. Eta guk banaketa diferentzial horretan non kokatzen dugun gure burua. Modernitatearen kritika abia puntu gisa hartuta beraz, eztabaida dekolonizatzaile, postkolonial eta dekolonialak ulertzen ditut nik kokapen ezberdinetatik egindako eztabaida gisa, eta ez progresio teleologiko gisa. Sarri, ulertzen dugu, eta aipatzen da, hasieran ez dekolonizatzaileak zeuden, Fanon, gero postkolonialak zeuden, Said eta Spivak, eta orain dekolonialak daude, ez? Eta horrela pentsatzen dugunean, ulertu behar duguna da, modernitatearen abstrakzio berean erortzen ari garela, pentsamenduaren aurrerabide bat egongo balitz bezala. Nik uste, erabilgarriagoa dela, ulertzea guzti hau etengabeko eztabaida bat bezala, eta galdetzea guk gure burua non kokatzen dugun, eta nola parte hartzen dugun eztabaida horretan. Ados. Orduan, kokatutako eztabaiden ibilbide bat egingo dizut orain, oso bizkor joango dena, baina pixkat ikusteko. Ipar Afrika eta Mendebaldeko Asian kokatuko dituzte haien kritikak Frantz Fanonek, Eduard Saidek eta Jasbir Puarrek. Algeriatik eta Palestinatik, hau dira autore batzuk eta leku batzuk. Lehenengoak, jada erein egin zuen, Fanonek, Asia gizaki kategoria modernoaren eraikuntzak dakarren bortxaz hitz egiteko. Eta ez izatearen eremuez hitz egin zuen, komunitate beltzak jasaten zuen zapalkuntza ulertzeko. Saidek ez izatearen eremu horren atzean dagoen ezagutza eta boterearen gurutzak eta geopolitikoaz egin zuen hitz, orientalismo izendaturik ezagutza alorraren bortxa epistemiko hori. Jasbir Puarrek, orain dela urtebete edo 2 urte, elbarritzeko eskubideaz hitz egingo digu, gizakiaren izate kategoriatik kanpora bizi diren horien bizitza eta heriotza kudeatzeko erregimen kolonial, okupazio koloniala izendatzeko. Ego Asian kokatuta daude bestalde Mahatma Gandhi, Rana Guha, Gayatri Spivak, Homi Bhabha, Dina Das eta Dipesh Chakrabarty. Guhak geografikoki dislokatu egingo du subalterno kontzeptu gramsciarra Marxen berrirakurketa postkoloniarra egiteko. Spivakek galdetu du ea subalterno postkoloniar horrek hitz egin dezakeen. Ez hainbeste ezin dezakeelako hitz egin, baizik eta mendebaldetik ezin dugulako entzun. Hor dago bortxa epistemiko bat. Bhabhak mimikaz diardu hitz eginarazten dugun subjektu postkolonial subalternoa mendebaldeko subjektu modernoaren antzera eraiki arazten delako. Bukatzeko, Dipesh Chakrabortyk agerian utzi zuen modernitate mendebaldarrak aurrerabidearen kokagune hartzen bazuen,
Hori posible zela soilik denboraren ordenazio global baten ondorioz. Hau da, batzuk aurrean bazeuden hori zen beste batzuk atzean jartzen zirelako. Orduan, aurrean zeudenak ez ziren modernoak, modernitatea ordenazio osoa zen. Oso bizkornoa, azkenean, esaidalako iruditzen, nire lana hemen dela, besteek esandakoen errepikamen bat egitea, honekin erakutsi nahi dudana da, kokagune ezberdinetatik, eztabaida ezberdinak eta kritika ezberdinak egin direla modernitatea eta modernitateak sortzen duen subjektuaz. Aurrera. Paul Gilroy, Hortense Spiller, Kimberly Crenshaw eta Angela Davis bezalako pentsalariek Inglaterra eta Ameriketako estatu batuetako komunitate beltzari emango diote ahotsa. Paul Gilroyk agerian utziko du ez dagoela modernitate mendebaldarra pentsatzerik esklabututako komunitate beltzen trafikoa erdigunean jarri gabe. Angela Davisek egungo kartzela konplejo industrialaren genealogia lotu zuen esklabotzarekin. Hortense Spillerrek gramatika amerikarraz hitz egingo du esklabututakoen ondorengoen estatu batuak ulertzeko. Eta Crenshawk intersekzionalitateaz hitz egingo du zapalkuntza ardatz ezberdinek kolpatutakoez hitz egiteko. Horiek ez dira kokagune bakarrak, agian dira hemen ezagunagoak egiten zaizkunak, ez dakit hemen zer kanpoan egon ez urte askotan onartu behar dut, ez dakit hemen esandakotik zer ezagutzen den eta zerrez, baina horiek ez dira kokagune bakarrak, beste kokagune batzuetatik hitz egiten duten ahotsak dira adibidez Akileen Benberena, Glorian Zalduarena, Jody Berdena, Elizabeth Povinelirena eta Susan Buckmorsena. Enbenbek nekropolitikaz hitz egingo du Hego Afrikatik azaltzeko mendebaldeko bizitzak sustatzen dituen modernitatearen baldintza dela hegoalde globaleko bizitzen erailketa. Glorian Zalduak Amerikar Estatu Batuetatik eta Mexiko arteko mugaz hitz egingo du fronterako subjektu desobedienteaz hitz egiteko. Jody Berdek Ameriketako Estatu Batuetako herri indigenen antikolonialismoaz hitz egingo du eta indiar hitza erabiltzeak dakarren bortxa imperial kolonialaz hitz egingo du. Ikusten duguna da hemen batez ere hegoalde globaletik eta hegoalde globaleko kokagune ezberdinetatik egindako eztabaida sakon eta luze bat gertatzen ari dela gutxienez 60ko hamarkadatik ona. Modernitatearen kuestionamendu etengabe bat ekartzen duena. Galdera izango litzateke, guk dekolonialitatearekin hitz egingo badugu, nola hitz egingo dugu eztabaida horrekin. Ados. Onarte beraz, eztabaida postkolonial eta dekolonialak. Pentsamendu dekolonialaz, edo pentsamendu dekoloniala beraz, eta da, hitzaldiaren bigarren parteak, gogoratu 3 parte dituela, Aníbal Quijano, Karina Ochoa, Ramón Grosfogel edo Walter Miñoloren pentsamendu dekoloniala, eztabaida kritiko zabal horren parte da. Okupazio kolonialismoa eta haren boterearen ardatz kolonial arraziala erdigunean jarri eta modernitatearen proiektua erdigunetik desplazatzen duena. Bai? Modernitatearen proiektua erdigunetik desplazatzen da, boterearen ardatz kolonial arraziala erdigunean jartzeko. Kasu honetan, Latin Amerikan kokatuta dago. Ikusi dugu beste kokagune ezberdinak, hau Latin Amerikan kokatuta dago. Dekolonialitatea hortaz, hegoalde globalean sortzen den ezagutza da, hegoalde globaleko arazoei eta hegoalde globaleko pertsonen eta horien ondorengoen arazoei erantzuteko. Pixkat, sarreran egoitzak pixkat ere azaldu du, nik pixkat gehiago landuko dut. Kolonialitatea ulertzen dute dela imperialismoaren eta modernitatearen dimentsio konstitutiboa eta ez derivatiboa. Gogoratu, kolonialitatea ez da albokalte bat, da modernitatearen bortxa konstitutiboa. Hau da, ez dago imperialismorik, ez da modernitaterik ere kolonialitaterik gabe. Kolonialitatea eta boterearen kolonialitatea kontzeptuek boterearen ardatz kolonialari egiten diote erreferentzia, ardatz hau.
Hau da, egiturazkoak diren bortxa harremanei modernitatearen eraikitzaile direnak. Boterearen ardatz kolonial horretan, arrazak hartzen du erdigunea. Kolonialitateak bi bide irekitzen ditu. Bata arkeologikoa, hau da, modernitatearen alde ilun konstitutibo hori azalera ekartzearena, eta bestea pentsamendu eta episteme dekolonialak praktikan jartzearena. Hau da, modernitate kolonialitate bitasuna errepikatu beharrean, desmantelatu egingo duen praktika eta pentsamendua. Horri esango diote bestela pentsatzea. Horri esango diote dekolonialitatea. Dekolonialitatea ardatz kolonialaren baitan eragin eta jazarpen mekanismoak zalantzan jartzea da. Horri esaten diote desobedientzia epistemikoa. Dekolonialitateak ardatza bera jartzen du zalantzan. Horrela beraz, hirukia aurkezten du pentsamentu dekolonialak. Modernitatea, kolonialitatea, dekolonialitatea. Hiru terminoak bananduta baina korapilatuta daude. Hiru terminoak ezin dira isolatuta ulertu eta hirugarrenak dekolonialitateak modernitatearen eta ondorioz haren alderdi ilun konstitutiboaren, hau da, kolonialitatearen desegite eta desmantelamendu bat lortzeko ekiten du. Ados, hartuko du arnaz pixka bat, eta dango du ur pixka bat ere bai. Bai, 10 minutu eman hau. Puntu honetan jada hitz egin dut dekolonialitateaz, eta egin diote referentzia baita ere eztabaida dekolonial postkolonialei. Gogoratu, 3 puntu, 2 bete ditut, nire hitza betetzen dut batzutan behintzat. Eztabaida horietan sakontzen jarraitzeko eta horri buruzko galderari balego, gero, galderen saioan, elkarbanatuko du tresna bat, baina orain utzi egingo dugu hor. Hortaz, itzuli gaitezen hasian egin dudan proposamenera. Hau da, nola hurbildu Euskal Gatazkaren kokagunetik eztabaida dekolonial postkolonialetara. Pentsatu behar dugulako, kokatutako kritikak direla guztiak. Orduan, gure kokagunetik, Euskal Gatazkaren kokagunetik nola hurbildu. Euskal Gatazkatik dekolonialitatera hurbiltzeko gakoa, proposatu nahi dut, modernitatea konstituitzen dituzten bortxak ulertzea dela. Gatazka desberdinak gurutzatzen dituzten botere ardatzez ohartzea hain justu. Ardatz kolonialaz hitz egin dugu orain arte, baina agian badaude beste ardatz batzuk. Eta berriro, ez naiz ari identitate zapalduen akumulazioaz, eta ari naiz zapalkuntza anitzez, baina eztabaida hori aurrerago eraman nahi dut, zapalkuntzen akumulazioa baino, honek izan nahi duelako modernitatearen proiektuaren desmantelamentu kolektibo bat. Galdera da, zer beste botere ardatzek, hau da, kolonialitatearen ardatza, zer beste botere ardatzek gurutzatzen dute modernitatea. Horrela, askotariko bortxa konstitutiboen iraulketatik eraiki daitezke aliantzak modernitatea desmantelatzeko helburuarekin. Dekolonialitateaz eta feminismoaz hitz egiteko adibidez, Silvia Federici berrirakurri dezakegu. Eta gainera, iruditzen zait, katakraken, Silvia Federici hitz egiteak badaukala garrantzia berezia. Federicik 16. mendera jotzen duenean, sorginei kokatzeko modernitate goiztiarraren berregituratze kapitalistaren erdigunean, bortxa patriarkala azalaratzen da modernitatearen eta kapitalismoaren bortxa konstitutibo gisa. Hortaz, hitz egin dezakegu boterearen ardatz patriarkalaz ere. Eta baita, triangelu desmantelatzaileaz ere. Hor, transfeminismoa jarri dut, feminismo erradikalaz hitz egin nahi dudalako, hemen zer ikusten dugu? Feminismo liberal zuri batek zer esango du? Modernitate gehiago behar dugu patriarkatuari aurre egiteko. Soldata hobeak behar ditugu. Behar dugu errepresentazio gehiago. Modernitate gehiagok patriarkatuari aurre egingo dio. Transfeminismoak zer esango du? Ondo lertu badut.
ardatz modernitatea, patriarkatua da modernitatearen bortxa konstitutiboa, ez derivatiboa. Eta ardatz hori desmantelatu egin behar da. Ikusten dugu nola logika honek, modernitatea, kolonialitatea, dekolonialitatea, modernitatea, patriarkatua, transfeminismoak laguntzen digula logika iraultzaileak edo logika resistenteak pentsatzen. Diskorri, bueno, berdin du. Logika horretan, holako sneak peek bat, logika horretan bertan kokatzen da ona ekarri nahi dudan pentsamentu basa edo pentsamentu dezibilizatua. Proposatzen dudana da, 16. mendetik, modernitatearen egituratze goiztiarretik, euskalduna, gatazka gisa edo diferentzia gisa, gurutzatzen duen botere ardatza, barbarismoarena dela. Ardatz horrek azaleratu egiten du modernitate zibilizatzaileak beharrezko duen bortxa konstitutiboetako bat. Eta horregatik egin dezakegu hitz triangeluaz. Hau da, posizio bat modernitate barbarismo ardatz hori desmantelatuko duena. Azalduko dut astiroago. Adibidez, 16. mendean Leizarragak zioen, eta agian ezagutuko dugu aipu hau, agian ez, eta ezagutzen ez badugu berdin du. Leizarragaren testamentu berriaren itzulpenaren sarreran, esaten zuen, segur izan ezen euskaldunak bertzen nazione guztien artean ez garelain basa, non gure lenguajez ezin ezagut eta lauda dezagun gure jainko jauna. Modernitate kristaua eta barbarismo euskalduna edo basaren botere ardatza hor banatuta ikusten da. Hau normalean erabiltzen da ikusteko nola protestantismoak euskera jada modernitatera ekarri zuen. Baina noski modernitatearen bortxa aipu horretan ikusten da. Ohartzekoa da, kristau, euskaldun moderno, zibilizatu hori eraikitzeko, euskaldun basa, sorginarekin batera ari zirela erretzen. Bortxa patriarkala eta barbarismoaren bortxa, zibilizatzailea, gurutzatu egiten dira kasu honetan. Beste adibide bat, 2000 urtean Ibarretxek esandakoa. Todos los ciudadanos esperan respuestas que distingan claramente a los que están con la barbarie de los que están con la razón, a los que están con el terror de los que están con la paz. Ohartzekoa da, arrazoiaren euskaldun moderno konstituzional tolerantea eraikitzeko, euskaldun barbaroa sistematikoki torturatzen aritu direla kuarteletan eta kartzeletan. Barbarismoaren boterearen ardatza da 16. mendean eta 21. mendean azaleratu egiten dena. Beste modu batera esateko, kristau imperioen bortxa konstitutiboa eta 78ko erregimenaren bortxa konstitutiboa da modernitatearen bortxa konstitutibo bera. Ohartu gaitezen hala ere, modernitate, kolonialitate terminoak elkarri korapilatuta dauden bezala, daudela korapilatuta modernitate barbarismo terminoak ere. Ezaguna da Walter Benjaminek iragan mendeko 30. hamarkadaren bukaeran idatzi zuena. Hau da, ez dagoela zibilizazioaren dokumenturik aldi berean barbariearen dokumentua ez denik. Hitz horien gainean eraikitzen du nire proposamenak, esateko ez dagoela euskal subjektu zibilizaturik, euskal subjektu barbarorik gabe. Eta korapilo horren baitako talka gisa ulertu daiteke modernitatearen barruan mugitu den euskal gatazka. Barbarismoaren bortxa konstitutiboak euskaldun jakin bat modernitatera sarbide euskaldun jakin bati, modernitatera sarbide privilegiatua eman dio. Eman dio adibidez, 16. mendetik hasita Latinamerikako kolonien esplotaziorako sarbidea. Eta 18. eta 19. mendeko esklabututako pertsonen merkatuaren erdigunea hartzeko sarbidea. Eta azkenik, 20. eta 21. mendetako euskal oasia. Bortxa kapitalista eta kolonialaren erdigunean kokatzen du modernitateak euskaldun zibilizatua. Era berean, barbarismoaren erabilera idealizatu eta estrategikoek ahalbidetu dute modernitaterako sarbide hori eta baldintzatu dituzte baita erresistentzia saiakerak ere.
Dependentzia horren gainean eginda posible Europa modernoaren eraikuntza diskurtsiboa eta materiala. Amaitzen ari naiz. Horren adibide dira, 16. mendeko Garibai erret historialariaren tubalismoa, 17. mendeko Paulus Merula edo Joseph Justus Scaliger intelektual Europarren pentsamendua, Larramendiren euskararen perfekzioa, Gregoire Abadearen politika linguistikoa, Luis Bonaparteren euskararen ganako maitasuna, Humboldten euskal nazio basatiaren admirazioa, Barandieran eta Oteizaren neolitikoa, Krutwiken argumentu etnizistak, eta Sartreren euskaldun kolonizatuaren diskurtsoa besteak beste. Esan dugu jada, kolonialitatearen botere ardatzean modernitateak eta kolonialitateak elkar elikatzen dutela eta dekolonialitateak ardatz horren baitatik egiten duela desmantelamentu lana. Bada gure kasuan ere, txanponberaren bi alde dira modernitatea eta barbarismoa. Horregatik, barbarismoaren botere ardatzaren baitatik desobedientzia epistemikoa egitea da nire proposamena. Hau da, bestela pentsatzeko proiektua garatzea. Horri deitu diot hemen gaur provisionalki pentsamentu basa edo pentsamentu dezibilizatua. Eta horixe da modernitate barbarismo basa triangeluko azken elementua. Pentsamentu bat botere ardatzeko edukiak zalantzan jartzeaz gain, ardatza bera zalantzan jartzen duena. Dekolonialitatearekin eta feminismo erradikalarekin batera, modernitatearen desmantelamentua bilatzen duena. Hau ez da era bat berria, gertatzen ari da. Bagabiltza, baina igual honek izen guai bat ematen dio, ez dakit. Horixe da dekolonialitatera euskal gatazkatik egin dezakegun hurbilketa. Ez soilik balio digulako euskal gatazka kritikoki ulertzeko, baizik eta balio diezagukeelako estatu subalternoak birpentsatzeko ere. Horixe da behintzat nire proposamena. Modernitatearen eta haren bortxa konstitutiboen desmantelamenduan aurrera egingo duen askotariko desobedientzia epistemikoen sarea eraikitzea. Eskerrik asko.